Bueno, venga, ba, oraingoan bai. Arratsaldeon eta ongi etorri kuadrilla sarrean berri saio berri honetara. Oraingoan zuzenean, zelan dijoan asuntoa, eta hori ikusten duzuenez, ba bueno, avance teknologikoak egongo dira astero, gaur San Antoneko zubian, eta beste egun baten, ez dakit. Komentatzea programa gehiago egin nahi ditu dela, gaur izango da bigarrena, urrengoa 19 igandean, urrengoa 23an, eta urrengoa 25ean, ja sabes, me motivau, puto zelaieta, beti bezala, eta hori, gaurko saiotxoa, ba bueno, hasiko gara elkarrizketatxo batekin, iratxe Grezian dagoen gure hausokidea, eta bueno, herri mugimenduko kidea da. Gero, bueno, Lutxo Egia, idazlea eta hausokidea bebai, aurkeztuko dizkigu liburu eta bideotxo batzuk eta bueno, serie batzuk etxean ikusteko egun hauetan, eta bukatzeko sistadaren kontzertua. Osea, que completo. Beraz, basiko gara, hasiera emango dio tiratzeren elkarrizketari, esandakoa, zuzenean gaude, nik hitz egiten dudanean, elkarrizketak ez, eta komentarioak habilitatuta lortu dut, bera segurra. Vale? Hasiko gara elkarrizketatxoarekin. Esan bezala hemen daukagu Iratxe. Arratsaldeon Iratxe. Arratsaldeon. Bueno, Iratxe gure auzokidea izateaz aparte, orain Grezian bizitzen dago, hizkuntza eta euren kultura bustitzeaz aparte, ba bueno, beste gauza ezberdinetan dabil, eta orain honetan, ba bueno, Kios irlara joango da lanera, eta bueno, hobeto berak kontatzen badigu. Bueno, zelan Iratxe, zelan konfinamendua? Bueno, konfinamendua ondo, izan dezakegu, danak bezala, baditugu gure momentuak, baina gauza bat egiten eta beste bat egiten entretenitzea lortzen dut. Justo orain nago Tesaloniki hirian, dala iparraldean dagoen hiri bat, eta negoen apur bat zai, noiz tokatzen zitzaidan Kiosera joatea, eta atzo bertan erosi nuen hegazkina, astelehenean noa, orduan nago pizkat, baina azkenengo egun horietan. Zerraitik Grezia Iratxe? Vale, bueno, Erasmus egin nuen duela 3 urte, egin nuen bertan azkenengo urtea, medikuntzako azkenengo urtea, eta gero bueltatu nintzenean sentitzen nuen nahi nuela gehiago jarraitzen ikasten, batez ere hizkuntza nahi nuen ikasi gehiago, jarraitu ikasten parkatu, eta azkenean arrazio bategatik edo beti bueltatu izan naiz. Bazakite, refusiatuekin lanera, gero tailerren bat ere egin dut, bidaiak, eta sentitzen dut, pasatu direla 3 urte, eta ez doala askatzen bezala, ez? Orduan, izan zen, urte honetan egon nintzen berriro Kiosen lanean, eta bueltatu nintzenean esan noen, nahi dut bertan bizi. Nahi dut bertan egon, bebai, Mediterranean daukagun dei honetatik gertuago egoteko, eta barruan daukadan honi espazio bat emateko nolabait. Eta orduan esan noen, bueno, Kretara noa, eta horrela, apur bat. Oso. Eta zelan dago koronavirusaren asuntoa eta handik? Bale, koronavirusarena, egia da, entzutena? Hori, neurriak hartu izan direla, nahiko garaiz, ez? Bertan zeunetenean konfinamenduan gu ere geunden, eta hemen ez egoen ia kasurik. Orduan, esan dezakegu neurriak garaiz hartzeak bai ekarri duela kasu gutxiago egotea, baina gero bestalde batetik ere zenbakiak ez dira egiazkoak, ez dira hainbeste test egiten, Greziak bereziki oso test gutxi egiten ditu, eta orduan, klaro, kasu gutxiago daude, deklaratuta, baina berez egon badaude. Hori, dena den, gero neurriak aipatu dudan hori, egin izan zutena bai da, irletarako pertsonen garraioa asko murriztu, orduan, klaro, Grezia azkenean irla asko direnez, gero, pertsonen garraio hori murrizten baduzu igual salbatu itzazkezu pila bat irla, eta hori da gertatu dena. Orduan alde horretatik ondo. Euskal Herrian bebai esaten daude, koronavirusa eduki dutela lakitenetatik, proba egin dioten jendetik, de 1-4, por cada uno que han hecho prueba, otros 4 ukiko dutela seguramente eduki dutela edo pasatu dutela virusa, baina ez dutela jakin. Claro, hori da.
Bueno, hemen bezala orduan hori etxean sartuta, ez? Hori da. Vale. Eta hori, komentatu duzun bezala iratxe, refusiatuekin lanean ibili zara aurretik, orain kiosera bueltatzeko asmoa daukazu, zer amazaitu horretara edo, bueno, eta zer etxegoera dago, Kios, Lesbos, eta inguruko irletan, Vale. izan duzula lehenengo pertsonan. Vale, hau da nazi izan, nire kasuan, Erasmus egin nuenean, konturatu nintzen, konpartitzen nuena iria, refusiatu, migrante, asilo eskatzailekin, dalako, azkenean terminologiara komplikatua da. Eta esan nuen, nau hemen Erasmus bizitza bat egiten, baina bai sentitzen dut daukadala behar bat, ez? Parte aktiboa izateko daukagun problematika honetan. Eta hasi nintzen apur bat murgiltzen bertan, gaztetxeekin eta asambleekin, pizkat elkarlanetan, kanpamentuetan, ingles irakasle bezala, eta gero beste gauza egiten. Eta bueltatu nintzenean, ez dakit, beti sentitu dut daukadala dei bat, ez? Bertan, igual bizi izan dudalako lehenengo pertsonan, eta karrera maitut esan hon, orain da aukera, mediku bezala bertan laguntzeko edo aldudana egiteko. Eta hori, SMH gobernuz kanpo erakundearekin kontaktuan jarri ginen, eta beste lagun bat, medikoa dena bebai, eta aurreko abenduan kiosera joatera genuen. Eta kiosen egoera berezik lehen bazegoen Mediko Sin Fronteras ere bazeukan bere lana eskuartzea bertan, baina alde egin zuten, azkenean horrela funtzionatzen dute apur bat gobernuz kanpoko erakundek, eta bakarrik dago SMH, ez? Lehen mailako arreta mediko hori ematen. Eta bebai, heltzen diren barkuei, embarkazio berri horiei ongi etorri hori ematen, lehenengo asistentzia hori ematen, orduan, hor ikusi gendun, ez dakit, nik behintzat ikusi nuen gobernuz kanpoko erakundeekin dagoen, ez dakit, dilema guztion eta aparte, justo honekin, SMH-rekin bai ikusten duzula, egiten duten lana guztiz beharrezkoa dela, eta ez paudegu ez dagoela beste inor, eta hori realitate bat da, ze bai Greziako gobernuari berdin zaio guzti honek, ez? Orduan... Dena gobernuz kanpoko erakunde kudeatzen dute, mediku... Bai, dena. Eta baita ere, erreskate itsasontziek Mediterraneo zentralean eta ekialdeko Mediterranean egiten duten lana bai, azkenean Europar politikek ez duten bapes egiten, ez, horren inguruan. Dana uzten dute gobernuz kanpoko erakunden eskuetan, eta gero ez bakarrik hori, baizik eta zigortzen zaituzte, baldin bazoaz, ez dakita... Niren kasua adibidez, egon zela hilabeteak eta hilabeteak baimenak blokeatuta, eta bar... Hori da, bai. Eta hori, Aitamariren arira, orain nahi nuen komentatu bai, bazelan, orain bazeukaten beste misio bat egiteko, zeuden Sizilian eta joango ziren Libiako kostaldera. Eta koronavirusan pandemia eta guztia beldu zenez geroztik, erabakizuten ez bertan bera ustea, arrisku gehiago zelako. Orduan, Sizilian zegoen itsasontzia eta aurreko astean erabakizuten Pasaiara ekartzea, ze oso karo zen bertan mantentzea itsasontzia, eta bueltan zeudela ikusi zuten embarkazio bat, eta erabaki zuten hartzea, erreskatatzea. Orduan, orain dago Aitamari itsasabalean, dauzka 37 pertsona, osasun egoera ez dakite, klaro, bueltan zeudenez asmoa ezen inor erreskatatzea. Orduan, ez dago medikurik, ez dago osasun langilerik itsasontzien, eta daude apur bat ikusten, ze portu ematen dieten lurreratzeko, ez? Orduan hori, justo orain gertatzen ari delako nahi nuen aipatu, bai. Hori. Bai, eta gero orokorrean irletako egoera, hori, esaten dizudan, egon nintzen aurreko abenduan, uda honetan eta orain, eta asunto ez da, onera, inondik inora, daude gero eta pertsona gehiago, orain gainera konfinatuta, ezinezkoa da kuarentena, 40 aldi bat edo konfinamendu bat egitea horrelako baldintzetan, ze daude danak, badakizu zelako danak kanpindendak edo aldan moduan. Eta hori, oraintxe bertan Lesbosen daude 22.000 pertsona, eta Kiosen 6.000 inguru. Ez dago argi, 5.000-6.000 artean. Kontziente izan behar gara bai, konfinamendu honen barruan batzuk ere privilegiatuak garela, eta badokagula gure interneta, gure balkoia eta gure etxea, kasu horietan asko gogorra, lan gogorra, ez iratxe? Bai, hasieran egia da, emozionalki oso gogorra izan zela, ez dakit, sentitzen duzu, hori, zen privilegiatua zaren, bai, errudun zentzazio
bat ez, horra joatea gaitik, tipo, venga, nik tamunduko zaituzte, eta hori gustatuko litzaidak, da horret, oza, zuk jasotzen duzu pilo bat horra zoazenean, eta bai, sentitzen duzu, konpartitzen duzula orain aldia. Osea, ez da hemen ni noa zu laguntzera, osea, da elkarrekin egin behar diogu aurre, egoera honi, ez? Azkenean dena garela biktimak apur bat. Hora, alde horretatik gogorra, baina gero bai, sartzen zarenean mediku lanetan, osea, nire kasuan mediku lanetan, baina, bueno, erizain, edo dalakoan lanetan, jartzen zara, osea, profesionaltasun, lan profesionalean mugildak ere urruntzen zaitu apur bat, ez? Beste alde horretak eta eskertzen da, ze bestela ezin duzu. Ja. Bai. Ondo dira zurekin hitz egitea. Joango gara zure berriak eukitzen ordua, txugarten handik orduan, ez? Bai, orain noa azterenean, dagoen medikuarekin gero bera bueltatu eta eratuko nahi zen, torren arte. Egia da, hau bueltatzea gustatuko litzaidakela, sentsazioa raroa, ez dakit. Eta egon, eta izenean, eta konturatu nintzenean ezin nintzela bueltatu, zan tipo, venga, a ber, lasai egon, zer aldut egin hemendik, eta, bueno, orain ja lasai nago. Oso, ondo, barratu zu galdu nintzen. Bueno, hori gorantziak hausokideen parte, lagunen partez, esan diet zurekin hitz egingo nuela eta gorantziak emateko. Eta hori, auzoa horrekiko duzu zai, jaiak bai, zazpikatu bai, eta bitartean animo pila bat kiosen lanean, eta egurre eta plazer bat zurekin hitz egitea. Ni esker, plazer bat bai, zuetaz jakite, eta batez ere, oza, nago flipatzen egin duzuen honekin, Beste egunean, zurekin hitz egin nuenean egon nintzen trasteatzen apur bat aber, zertan zabiltzaten, eta superondo, eskerrik asko. Zaharrean berri telebistako proiektu kidei, eta besterik gabe, udan ikusiko gara. Hau amaituko dala, eta besarka da bero bat. Irate beste bat zuretako, egurre. Bueno, agur. Hortxe. Bueno, gentuzilla, hemen iratzerekin elkarrizketa, ordo orain kioseko irlara, eta, bueno, animo asko berarentzako, aita marin lanean daudenentzako, eta, bueno, papel gogorra daukate bertan orain medikuek, eta bueno, iratzek esan bezala pentsatu gugure txetxoan luze eta gogorra egiten ari bazaigu komilen artean, imaginatu ez, errefusiatuek pairatzen duten egoeraan, kanpindendetan, eta bar. Hori jarraituko dugu programatxoarekin, bai, bueno, hemen tartean, urrengo saioetan gauza ezberdinak sartu nahi ditut, trivialtxo bat, jende ezberdinari deiak egiten eta zuen etxetik parte hartzeko, gero hor makinatzen gaude sorgina lokalizatu behar dut ondino tarota egiteko bebai, eta egongo dira beste tartetxo batzuk programan batez ere zuek parte hartzeko, eta gogoratu, bidali bideoak, peña, bidali bideoak, hori momentuz hau jarri nahi dut, asko gustatu zaidala, txorrada txiki bada, seguro ikusi duzuela, baina hemen doa. Askatu! Euskal Herria! Askatu! Atención, atención, al habla la Policía Nacional, es una concentración ilegal, dispérsense, dispérsense. Atención, atención. Askatu! Euskal Herria! Atención, atención, al habla la Guardia Civil, es una concentración ilegal, dispérsense, dispérsense. Euskal Herria, askatu! Euskal Herria, askatu! Euskal Herria, askatu! ¡Pum! ¡Pum! Bat zauritu da! Deitu ambulantziara iri!
llamen a los bomberos, que el patro está ardiendo, llamen a los bomberos. Nino, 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 nino. Hori. Esan dako, hemen sartu nahi ditut olan zuek bidalitako bideo txorrak eta ez bidali tontakeria, baina bueno, olako bideo barregarriak eta badituzue bota eta hemen tartetxo baten sartu nahi ditut bai, bale? Eta, bueno, jarraitzeko Lutxo egiarekin hitz egingo dugu, Lutxo hori eskatu nion apur bat serie, pelikula eta liburuen gomendiotxo batzuk ematea eta hori Lutxorekin elkarrizketa. Bueno, eta programarekin jarraitzeko hemen daukagu gurekin Lutxo egia idazlea, bira kulturako kidea, gure auzokidea, bueno, 11 adjetibo jarri aldizkiogu gure Lutxori. Bueno, arratsaldeon Lutxo, zelan zaude? Arratsaldeon, oso ondo, zeu? Ondo, hor goaz, beitu, hemen badaukat entretenimendu egun hauetarako, topatu dut. Oso ondo, tio. Bueno, zelan Lutxo, zelan joan da aurten birako proiektua, eta, bueno, ze plan dituzue urrengo urtsorako eta horrela? Ondo, nik uste aurten oso polito joan da, gauza pillo inditu elkarlan asko, egia da nik uste engantze handiagoa euki beharko genukela Aldizarrean bertan, gure auzoan, eta bueno, datorren urti ez dakizelan datorren, baina gu ari gara iaz adibidez jarriko txut, udazkenean akustiko zikloa, Reteston akustiko zikloa egin genuen katakarakekin eta ondarruko apaiukin, eta aurten ja prestatzen ari gara lotzen abeslariak, eta, bueno, onbidean egingo dugu. Ez dakit posible izango dan, baina, bueno, ari gara. Oso ondo. Bueno, Lutxo gonbidatuko dut egia esango dizuen. Ni ez naiz oso irakurketa salea, badakizue, ezagutzen hau zuenok, ez da, bueno, seriak eta institut asko ikusten bez, normalean lokartu egiten naiz, problema txori dekot, eta, bueno, Lutxo gonbidatu dut, egun hauetan zer irakurri eta zer ikusi plan apurtxu bat gomendatzeko. Orduan zer iruditzen zaizu, Lutxo, ni motibatu nauz, birara joango naiz elkarrizketa zurekin eukitzera, bale? Bueno, vaya morro, ¿no? Txita dago. Bueno, hostia, ni belon. Itxano, trago bat eskatuko diot Jurgiri. Nola trago bat? Pelaieta, bueno. Adeko trago, aia hasi gaitezke. Bueno, kontatu, zer prestatu duzu gure urrengo asteetan irakurtzeko? Vale, bueno, ekarri ditut liburu bat eta serie bat. Baina lehenik eta behin, bueno, hau azalduko eta maieran, hau da Aldezarreko gure auzoko mapa distopiko bat. Bueno, orduan, ekarri dut liburu hau, Sapiens, orain dela 5 urteko bestsellerra, eta ekarri dut aurten, martxoan bertan, estrenatutako Netflixen, ez dakit ikusten dan, bueno, hau dira judu ultraortodoxoak, deitzen da unorthodox, vale. Orduan, zer daukate komunean liburu honek eta serie honek? Hemen dago. Giza eskubideak eta juduak. Garren kasuan. Bueno, eta ondo baderitxozu, Aitor, hasiko naiz aurkezten liburua. Vale. Bueno, a ber, esan dudana. Orain dela 5 urte argitaratu zen hemen, berez historia liburua da, Yuval Noah Harari, Sapiens, de animales a dioses, breve historia de la humanidad. Vale, historia liburua da, baina berezia. Eta zer dauka berezitik? Harariren begira da. Bai, Harari ez digu kontatzen zer gertatu zen orain dela 20.000 urte, orain dela 1000 urte, ez. Bera kontatzen digu nola eta zergatik iritsi garen tokira. Eta bere tesia da konfiantza, alegia. Gu homo sapiensak gara, homo sapiensak bakizue, irten ziren Afrikatik orain dela 75.000 urte mundua kolonizatu eta beste homo guztiak desagerrarazi zituzten eta gaur arte.
Orduan, berak arrazoia bilatzen du gure arteko konfiantzan. Eta nola zimentatzen da konfiantza hori? Fikzioetan. Alegia, Sapiensak gai izan gara fikzioak sortzeko. Fikzioa sortzeko, fikzio hoietan sinesteko eta fikzio hoiek partekatzeko. Eta zeintzu dira fikzio hoiek? Ba, fikzio hoiek ez dira errelatuak. Fikzioak dira dirua, legeak, jainkoak, nazioak, imperioak, eta bar. Osea, berez ez dira existitzen, geuk asmatu ditugu, geure buruetan existitzen dira, baina berez ez dira existitzen. Eta oso interesantea da adibidez, eta horrela badoa gizateriaren historia azaltzen. Da bere tesia, ez dugu konpartitu behar, baina interesantea da. Eta ja, pues amaitzeko, giza eskubideak aipatu ditut, oso interesantea da, ba, giza eskubideen inguruko irakurketa. Berarentzat, jakina, giza eskubideak, esango dut, giza eskubideak fikzio bat dira, giza eskubideak bakarrik existitzen dira gure buruetan, osea, ez da berez, ez dira, ez zaizkigu berezkoak, bai? Hori, ustut, edo zeinek ulertu alduela, Zelaieta, lokartzen nahi zara? Eta, bueno, orduan, liburu interesantea da, ez da? Adibidez, ez dakite, hitz egiten du, eskubide individualei buruz, eskubide kolektiboei buruz, askotan guri euskaldun hori esaten digute. A ber, eskubide kolektiboak edo sozialistei, eskubide kolektiboak ez dira existitzen, bakarrik existitzen dira individualak. Eta, bueno, pues, Hararik ondo azaltzen du, oso polita da nola idazten duen. Ba, biak ala biak fikzioak direla, baita eskubide individualak. Orduan, bueno, hori da lehendabiziko liburua, ziurren izuetako askok irakurri duzue, eta adibidez ariketa bat, pentsatu auzoa berez da konstrukto bat, fikzio bat, gure buruetan dagoena, eta ziurrenik egunero eraikitzen deguna, ba, Harariren liburuaren arabera, ez da, pentsatu auzoa. Orduan, bueno, hori da proposamen bat. Eta ondo baderitzozu, aurkeztuko dut labur Unorthodox seria, esan nahi du ez oso ortodoxoa, alegia oso gutxi, eta, bueno, aurtengo miniseria da, Alemanian eta Estatu Batuetan ekoiztua, eta, bueno, benetako gertaeretan oinarritzen da, berez da Deborah Feldman, bueno, hain zango nordan, Deborah Feldman autobiografian eta gidoian. Oso serie gogorra da, lau atal bakarrik dira, oso gogorra, baina nik uste ikusi beharrekoa, ona, osea, ondo eginda, eta, bueno, pues, hau Deborah Feldman da emakume bat, Brooklynen, Estatu Batuetan, Nueva Yorken, Brooklyngo Williamsburg auzoan jaio, sortu, hazi eta eskondu zena, harik eta erabakitzen duen arte auzotik alde egitea Berlinera. Eta ez dut besterik kontatuko, ez dut spoiler egin nahi, hori gertatzen da lehendabiziko minutuan, eta ikusiko dugu. Eta, bueno, zer dauka berezitik Williamsburg, Brooklyngo Williamsburg auzoak? Pues han bizi dira judu hasidikoak, alegia, judu ultraortodoxoak. Hemen ikusiko, a ber, bilduko dut beste ordenadorea, jarriko dut, segundutxu bet, ez dakit ikusten dan, hor agertzen dira, akumeak alde batean, gizonezkoak, bueno, eta dantza, bueno, bakizu, itxaron, jarriko dut hau, eta horrela igual ematen dut judu ultraortodoxo bat. Orduan, bueno, ya te digo, ez dakiz erekin. Beraz, bueno, claro, serie honetan, eta Williamsburg auzoan ez dago giza eskubiderik, ez fikziozkorik, ez benetakorik, eta bueno, baina hala ere oso serie interesantea da, benetan, tita baten ikusten da, egun batean ikusten daiteke. Ba, Netflix, a ber, nik, joder, aitzakia bezala, alaba daka, eta 16 urteko alaba, eta etxean Netflixa daukau, osea. Ez nik uste dut kuarentena honetan ezukatenek ere egin izan dutela horrelako plataformen
Bueno, jarraitu Lutxo, barkatu mostea. Bueno, egia esateko amaitu dut, ez dute luzatu nahi, biak gomendatzen, ez dakit esan dudan hori Harari, Sapiensen autorea judua da, Jerusalengo unibertsitate batean, irakasten du historia, eta hori da pixka lotura. Harari judua, hemen ultra judu ortodoxoak, eta orduan, amaitzeko esan dut, egin dut alde zarreko gure osoko mapa distopiko bat, alegia, nola aterako garen COVID-19tik. Eta, bueno, ateako gara 2040an gutxi gora bera. Orduan, ez dakit ikusten dan, hemen erdian dago Santiago Katedrala, bai? Han ospatu genitxun gure jaiak, eta izango da, bueno, McDonald's bat, eta hemen daukagu zelaietaren imperioa, median business, komunikazioa, zela sexta. Baduzu hemen zelan montatuta daukana, honek gaztetxe itxura gehiago dauka. Gero hemen daukagu tenderian, hoi jakingo duzu ez da, Bilbo sortu zenean, 14. mendean, baita 15. 16. Bueno, kaleak gremioka antolatuta, orduan, tenderian, garai batean, frankoak, tenderuak bizi ziren, eta orain aldaketarekin etorriko dira judu hasidikoak, ultraortodoxoak, eta izango da Tenderiasburg, eta bueno, hemen ja toda la gentuza del barrio, osea, jende bionikoa eta jai bionikoak. Hori da mapa. Apai, Lutxo. Ba, oso ondo, hemen Lutxoren gomendioak, badaukazu ezer irakurri, zer ikusi hurrengo egunetan. Hori da. Bueno, eta zer Lutxo, zelan ikusten duzu joango direla hurrengo hilabeteak. Bukatuko da hau, egunen baten? Ba, ez dakit, alde batetik gu hiperesaneko bilakatu gara, ez hiperesaneko, baina orduan, bueno, pues azkenian, eta gian horrela behar du, ez da, baina, bueno, pues onartuko dugu, uste dut onartuko degula agintzen diguten guztia. Orduan, bueno, ez dakit, adibidez, herrietako merkatuekin gertatu dena oso gauza interesante izan da, eta polita, nolabait esan dute komo, hemen gaudegu. Orduan, igual, pues, gauza batzuetan, pues, esan behar da, ez da? Adibidez, kulturetok edo kulturgileok, ba, greba digital antolatu dugu, eta... Bai, claro, eta igual, oain ez da oso solidarioa greba bat antolatzea, ez da? Baina, bueno, nik uste eskubideak hor dauz, lehen esan dut fikzioak direla, ez da? Baina, bueno, pues, gu fikzio egileak garenez, ba, orduan arrazoi handiagoz. Bueno, ui. Ez dator oso epoka ona. Bueno, azkenean hurrengo hilabeteak apur bat arraroak izango dira kulturgile guztientzako. Bai, baina zu pentsazazu, y esto es un putadón, o sea, hain kulturgile guztia dauz etxean, danak negarrez, osea, ni negarrez, osea, eta zer egiten ari gara? Ba, batetik negarre egiten du, osea, nik hemen hipernegarrez, baina gero aprobetxatzen ari gara, idazteko, irakurtzeko, eta, karo, ailegatuko da udazkena, eta base un kolapso de puta madre, jende guztia argitaratu nahi du, liburu berriak, disko berriak. Pendutu izan diren gauza pilo bat bebai berreskuratuko dira. En fin, humoria, a ver, humoria dugu. Humoria ezin zaigu, falta hori esaten ziguten galdertan, eklengo gunean bebai. Claro. Bueno, Lutxo, ba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Badaukazu zer irakurri ikusten dudanez. Bai. Idazteko eta bar. Besarka eta laster ikusiko gara. Bai, ez dakik gonbidatuko nauzun berriro, baina, bueno, osea, zoragarri, tío. Seguro bai. Venga. Venga, ba, placer. Amutxu bate guztioi. Agur. Bueno, ba, izan da gaurko zapurtxu bat saioa. Orain ziztadarekin hitz egiten joango gara. Eskerrik asko nire lagun hurbilenak ikusten egon zaretela. Apa, Jus, Latmer, Maialen, apazue, gero kuadrillakoak esango jate, pasatu programa. Ez broma da. Bueno, ba, orain ziztadarekin utxiko zaituztet, arazo teknikoak eduki ditugu bebai elkarrizketarekin, orduan beste formato baten izango da, niri ezait ikusten, osea, que total, ikusteko dagoenerako, beraz hori, hasiko gara elkarrizketatxoarekin, bale? Eta besterik gabe, igandean ikusiko gara,
nahi baduzue, bestela ez, igandean komentatzea Oiane Balero gure auzokidearekin elkarrizketa aukiko dugula, idatzi duen azkenengo liburuari buruz hitz egiteko, eta gero harremanetan jarri naiz bai, Tramnaldoko jendearekin, eta sorpresatxoren bat aukiko dugu hortartean, eta bukatzeko Raperuren kontzertua, hori igandean, bale? Oseak ez galdu, ni hemen geldituko naiz, emoten du itxasontxi batean nagoela San Anton erdian, eta egurre, animo kuarentenarekin, gentuza. Bairune, arratsaldeon, eta eskerrik asko gurekin egotea gaitik. Zeran zaude, zelan doa konfinamendua? Bueno, konfinamendua ondo, dentro de lo que cabe, familia, lagunak, ezagunak, denak osasuntsu momentuz, espero horrela jarraitza, eta bueno, gero bere alde txarra ere bai, egunak oso errepikakorak egiten zaizkigula, behintzat niri, baina bueno, nire kasuan musika dapur bat eskapea edo irten bidea ematen diona, movida honi, así que bueno, musikarekin abesti asko grabatzen, letrak egiten, eta bueno, hainbat proiektua abiarazten. Así que bueno, momentuz ondo. Oso ondo, bueno, posten naiz dentro de lo que cabe dena ondo joatea. Bai. Bueno, Iruna daukagu gurekin gaur, ziztada, kanta batzu joko dizkigu zuzenean, eta bueno, galdetu nahi nizun, badaukazue proiekturen bat esku artean edo zerbait? Bai, bueno, justo konfinamendua hasi aurretik atera genuen disko berria, azken argiak hemen daukat ere zuei erakusteko. Eta, bueno, izan da apur bat bajoia, gero justo atera ondoren koronavirusaren movida guzti hau ona Euskal Herrira heltzea, eta bueno, kontzertu guztiak suspendituta geratu dira, edo kantzelatuta, edo bestela atzeratuta, baina, bueno, ez dakigu esan nola joango den movida. Beraz, bueno, momentuz hori izan da apur bat faioa, ezin izan ditugula disko fisikoak ere ia saldu, eta bueno, horrekin gabiltza, behintzat sare sozialetan ere diskoa badago entzungai. Orduan, bueno, jendeak ere aprobetxatu bezala eta musika entzun dezala, ez? Eta gero, bueno, konfinamendu tartean esan duan bezala lehen badituta abesti berriak publikatzeko, baina gehien bat beste produktoreekin, eta, bueno, erlantzekin pare bat gauza ere bai hor pentsatuta, beraz, bueno, nire ustez konfinamendu honen ostean indar berrituta bueltatuko gara, eta, bueno, dena emango dugu, ez? Oso ondo, Irune. Bani batzen zaituzte gudanoi zizta eta errantzen dizkantxutea, niri asko gustatzen gai, la verdad. Eta esan dakoa, zuzenekoarekin itxiko zaituztegu, eskerrik asko, bale, Irune, esarka handi bat. Bai, zuei berdin eskerrik asko aukera emateagatik, eta, bueno, gozatu. Bueno, agur, zaindu zuen buruak. Kaixo, arratsaldeon guztioi, espero denok osasuntsu egotea, eta bueno, orain 3 abesti joko dizkizuet, lehenengoa gitarrarekin izango da, eta beste biak ordenagailuan baseak jarrita. Orduan, bueno, hasteko aske abestia joko dizuet, egun hotzak diskokoa, beraz asko gozatu eta disfrutatu. Kaletiko jukatzen zaituztenean egunero, taberna aurretik pasa nahi zaituztenean bezero edo, bizitzaren lapurrak, beldurrak, barrutik entzen dizu lasaitasun apurra, hurbiltzen ari zaizuta ez dakizu zerrin, burutik pasa zaizkizu hainbat posible min eskua, zure gorputzean sentitzean joan hemendik, gogor esaten diozunean, violentzia matxista dugu bizitzen parte apurtu behar ditugu gure hainbat kate aske, bizitzeko jukatuko da. Kantoiak ere emakume onak izan arte, violentzia matxista dugu bizitzen parte apurtu behar ditugu gure hainbat kate aske, bizitzeko jukatuko da. Bortizkeria zurrera botatzen zaituta ez da, zuk espero zenuen aporrota, sentitzen duzu barrenean, burutik pasatzen zaizuna momentuan, arrastaka eramaten zaitu lurretik, panpin baten antzera zoaz, bidetik berdin du, nor zaren zer modu zauden, txarrena etortzea dago hemen,
Violentzia matxista dugu bizitzen parte, apurtu behar ditugu gure hainbat kate aske. Bizitzeko oihukatuko da, kantoiak ere emakume onak izan arte. Violentzia matxista dugu bizitzen parte, apurtu behar ditugu gure hainbat kate aske. Bizitzeko oihukatuko da. Taleko izkin batera botatzen zaitu, bion arteko tentsioa egiten da sortu. Lotua ikusten da gorpua, aldegin ezinik apurtzen da mundua. Laguntza eske hasita erantzunik ez, impotentziak itota nabil negarrez. Bizibiliko gara askatasunez, emakumeon borroka zera zotzaileak errez. Violentzia matxista dugu bizitzen parte, apurtu behar ditugu gure hainbat kate aske. Bizitzeko oihukatuko da, kantoiak ere emakume onak izan arte. Violentzia matxista dugu bizitzen parte, apurtu behar ditugu gure hainbat kate aske. Bizitzeko oihukatuko da, kantoiak ere emakume onak izan arte. Izan arte. Violentzia matxista dugu bizitzen parte. Bueno, izan da lehenengo abestia. Bueno, bigarren abestia errutina deitzen da, azken argiak azkenengo diskoan ere igo duguna. Eta, bueno, esan nahiko nuke orain oso nabaria dela errutina baten barne gaudela, egun guztiak berdinak direlako, baina argi dagoela ere bai, konfinamendutik kanpo errutina baten baitan nahi gaituztela eta errutina honen horren kontra. Altxatu naiz egun berri batean, eguzkiaren izpiek jotzen haute bidean, azterketa baten urduripean, memoriaz ikasitakoa gure barnean. Zuek emanda, zuek esanda, barkatu baina ez da zuen txanda, egin ez da sistemari talka, entzun ezazue gure musika banda, klase dolan orduak bukatu eta etxera hueltan gaude denok nazkatuta, diruaren esklabu ikastearen eredu, kompetentzia da bizitza honen gaiu. Egunero berdin, errutinarekin zerrekin, egin bartatez egin, ez izateko berdin, izan sorgin ordenak ekidin, sentimenduak banatu berdin duzeadin. Zenbat aldiz, esan bar dugu ezkarela zenbakia, diru aldiz, da kapitalismoaren miseria. Zenbat aldiz, esan bar dugu ezkarela zenbakiak, diru aldiz, da kapitalismoaren miseria. Esklabu bihurtu nahi gaituzte bide honetan, sentimenduak kendu nahi dizkigute benetan, aldaketa beharra nabaritzen da, maitasuna sentitzen dugun onbegietan. Esklabu bihurtu nahi gaituzte bide honetan, sentimenduak kendu nahi dizkigute benetan, aldaketa beharra nabaritzen da. Baina hori Holanda, guri begira daudeta, barkamara eskatu aitentzat indarkeria baldin bada, agenda beti beteta, egezazu biderketa, hiek esaten dutena beti betegin behar da. Ritmonekin jarraitu zinpozaketak zalatu, zargita garbezan barzei ezkarla zuentzako plus, utzik dago plaza zuen keinuen erruz, zenbat iraungo du honek esan ezerken duz. Zuek emanda, zuek esanda, barkatu baina ez da zuen txanda, egin ez da sistemari talka, entzun ezazue gure musika banda. Gure musika banda. Bizira unezito eutxi barda borrokari beti tinko, beti tinko. Bizira unezito eutxi barda borrokari beti tinko, Zure bihotzaren menpetagoena atara, sistematik alde eginez behar bada. Ignorantziak piztu ditzake haien lanparak, denok elkartuz batu ditzakegu indarrak. Beste behin bizitzen zure lanaren kontra jotzen, euriari aurre egiten lehen. Errutinaren menpekotasun erdik irten, nahi dugula gabiltzazaten ozen. Beste behin bizitzen zure lanaren kontra jotzen, euriari aurre egiten lehen. Errutinaren menpekotasunetik irten, nahi dugula gabiltzazaten ozen. Zuek emanda, zuek esanda, barkatu baina ez da zuen txanda, egin ez da sistemari talka, entzun ezazue gure musika banda. Zuek emanda, zuek esanda, barkatu baina ez da zuen txanda, egin ez da sistemari talka, entzun ezazue gure musika banda. Gure musika banda, gure musika banda. Bueno, azkenengo abestia ikasita lan izango da, azken argiak diskoan ere bai igo genuena,
Beraz, honekin utziko zaituztegu ja, zaindu zuen buruak, zaindu familia, lagunak, ezagunak, eta musu handi bat. Hey. Ikasita lan, sartu orduak zure logelan, ez izan denborarik zure gauzetan pentsatzeko eta egiteko plan bat bizten batetan, kapitalismoaren mesedetan, esklabu izatearen kondenan, biziosoa hipotekaren menpekotasunean, eta zurekin beste milaka gaude. Inorrez da bizitza baten epaile, esklabutzaren bermatzaile direnei. Hau da gure protesta zuentzako festa, sistemaren interesa ez, gezurretan ibiltzeko babesa, dena esplota gaitezan, gazteak migrazioan, isilik geratu lan abila joan, gurasoen urruntasunetik, etorkizuna dugu jokoan. Apostu jokoak, drogaren basoak, aktibotasuna zapalduna jankendu nahi dizkiguten egoak. Emakumeroa, ez izan gaiztoa, kasu egin ta ez azerretu jarraitu zure estiloa. Esnatuko bagenu, prekarietatea ez litzateke tabu. Ez litzateke tabu. Ez litzateke. Ikasita lan, sartu orduak zure logelan, ez izan denborarik zure gauzetan pentsatzeko eta egiteko plan bat bizten batetan, kapitalismoaren mesedetan, esklabu izatearen kondenan, biziosoa hipotekaren menpekotasunean, PNV Iberdrola, El Corte Inglés Ibex 35, haien guztien politikak egiten gaituzte esklabo, haien zatiru gehiago, zapalduak berriz berago, bizi proiektu bat dugu, obeditzea zarago, ta zurekin beste milaka gaude. Inorrez da bizitza baten epaile, esklabutzaren bermatzaile direnei. Bueno, familia, mi esker entzuteagatik. Ondo pasa, ondo segi, zaindu, musu handi bat.